Kaixo, arazi naiz, eta gaur inozente eguna denez, brometa hitz egingo dugu. Bueno, inozente eguna ez da gu pentsatzen dugun bezala, ez, da bromak egiten dira, baina kristau kontua da. Eta Belenen hildako aurrengan dago oinarriturikan, kontatuko dizuet Biblia, Bili Meri erara. Errege magoek, errege edorezi esan zioten Jesus jaio zala. Eta judutarren errege izango zela, eta hori, zeukala beldurra errege edorezek laugarren errege magoa izateko. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Kaixo, Gema. Ondo. Bai. Vale. Tendilla. Vale. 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 Vale, bakarrik falta zait aitonaren datuak. Eta ere bai. Vale. Bihar pasako nahi. Vale, autoan zure izenean esaten dut, ez? Vale, ba. Bueno, barkatu, deitu egin didate. Hori, Biblia kontatuko izat beste egun batean, porque si no os vais a dormir y no es plan. Balak ez ez la jufa? Bueno, igual ez duzute zer jakingo zer deiz. Baina, panpin txuria esaten balen badizuet, bai. Karrean itxasten diren muñeko txuri hauek dira. Panpina hauek, isilak eta bihurriak eta parte guztietan dabiltza bueltaka. Jendeari kontura barre egiten diete. Gau, niri goizean bezala. Bueno, gaur goizean deitu didate eta esan didate 1000 euro nahi bali manitut irabazi da bialdu bandula bideo bat ni dantzatzen. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Hain ikusiko ezun bideoa, hau izan da emaitza. Bai? Bai, kaixo, ni naiz. Bai, noski. Bideo bat grabatu bat gara nire antzatzen. Bale, eta zer bidetara bialdu bardet? Bale. Bueno, eskerrik asko. Agur. Bueno, lagunok, hau izan da oraingoz eta, bueno, hurrengo astelehenean hitz egingo dugu erregetaz. Horregatikan, Bibliako bigarren partea kontatuko dizuet. Gaur lehenengoa, hurrengo egunean bigarren partea. Hurren arte!